Saioa Garbeldia naiz. Ondoren, erlajazio sakona, meditazio gidatua egingo dugu. Jarri eroso eta itxi begiak. Hartu bi arnasketa sakon. Zeure arnasketa erritmo naturalari jarraitzen diozun bitartean. Orain, leku lasai bat bisitatuko duzu buruan. Imagina ezazu leku lasai bat non seguru, eroso eta erabat erlajatuta sentitzen zaren. Zure gune lasaigarri eta segurua barruan edo kanpoan egon daiteke. Agian lorategi bat da, edo paisai eder bat. Gogoko duzun gune bada. Eta nahi duzunean, bisitatuko duzun leku bat. Gune lasai honetan sartzean, imaginatu zure antsietateak, kezkak eta beldurrak askatzen ari direla. Zure estresa eta tentsioa murriztu egiten dira. Begiratu zure gune lasaiaren inguruan. Zer dago? Erreparatu zure gune lasaiaren xehetasunei. Zer ikusten duzu? Begiratu zer dagoen zure aurrean. Zure gune baketsuan. Nola sentitzen zara? Zure gune berezia da, non ezerk ezin dizun kalterik egin. Orain, arreta guztia zure gorputzean jarriko duzu. Ohartu nola zure oin eta belaunak lasaiago sentitzen diren. Zure hankak eta bizkarraren behaldea erlajatu egiten dira. Zure bihotza maitasunez betetzen da. Zure sorbaldak eta bizkarraren goiko aldeak tentsioa askatzen dutela nabaritzen duzu. Ohartu zaitez, zure aurpegia, begiak eta bekokia erlajatzen direla.
zure gorputza, burua eta bihotza maitasunak besarkatzen ditu. Gozatu lasai egotearen sentsazioa. Gogoan izan, edozein unetan itzuli eta relajatu zaitezkeela, buruan duzun gune lasai honetan. Hau zure lasaitasun gunea da. Hemen lasaitu egiten zara. Zure gune lasaia da. Gozatu gune honetaz. Prest zaudenean eta horrela erabakitzen duzunean, ireki begiak.